gaixotasun honen arrera egitea dagoki. Gaur ospatzen duguna ez da txantxetakoa. EKE, Trainero Kirol Elkarteen Liga, garaipena. Jaso, besarkadarik handiena, bai arraunagia, bai arraun elkarteak osatzen duzuen lagun guztiak. Ikaragarrizko posa ekarri duzuela dira. Denboraldia luzea izan da. Lan asko eta entrenamendu asko. Baina lana ondo egiten denean emaitzak iristen dira. Nire iritzia berez bezkerik ez da. Baina ago izugarri bat osatzen ari zarete. Nire ustez. Hemendik urte batzuetara Hondarribia guztiak gogoratuko duguna. Horrein disfrutatu herriarekin eta zuen familiarekin. Zoriona kuadrilla. Gora Hondarribia eta gora ama Guadalupekoa. Eskerran egindako lanagatik. Gaur egun ez da batera erraxa elkarte bat kudeatzea. Horri buruz ezer gutxi izango dizu. Eskerrak ere direktiboak eta laguntzaileak. Eskerrak lortutako lantaldearen gati eta askotan egiten den lan isil horren gati. Benetako eskerra. Eta natzaile eta prestatzaile ere mila esker, Mikel, zuk egiten duzu buru. Baina zorionak zuri eta elkarteko entrenatzaile eta laguntzaile guztiei. Esponsorrak eta kolaboratzaileak. Esker mila, egungo egoera ekonomiko honetan, zuen konpromisoa benetazkoa delako. Eskerrik asko egindako esfuerzoagatik. Naiz eta denboraldi bikain horretan kontutan hartu, zenbait komunikabide, nire iritziz, ez dirute ez gure esponsorari, ez gure elkarteri eta ez gure herriari merezitako tratamentu eman. Bakarita nire ausnari eta egin esan. Baina, ospakizun egun da. Eta azkenik eskerrak arraunari egin. Gaurko protagonista nagusiak zuek zarete. Eskerrik asko. Lehen taldearen dago, baina eskerrak elkarte guztiari, bai neskar, bai mutilak, bai kikitari, helduen arte hasita. Bigarren taldeko gazteei ere bai zorionak eta eskerren lanbe tokatzen zaigu gaur, lortutako arrakastagatik. Ez dugu, inoiz ahaztu behar, arrauna lan taldea dela. Argi eran badira, gaurko denboraldiko garaipena eta bandera guztiak, talde guztiak lortutakoa dela. Arroiko lanka-lanka eginda. Urtetan, egun nabaridan nolakoa den gure arrobia. Betena noa, esperientzik duna, gaztea, arronko sex eta ilusioz beteta. Ez aztu lortutako arrakasta. Egindakoa ez da makala. Ba, zuen zarete protagonista, eta berriro dio, ez aztu lortutako arrakasta. Ez nintu nirengo izenik esan nahi, baina egitzen zait, izen batzu esan behar ditutela. Lehenengoa, labur-labur, Xabier Etxebeste. Lehenengo urte Hondarribian eta bosgarren liga. Zoriona. Ekean, egin duen, entrenatzaile bakarra. Ez da maka egitia. Baten Joseba Monarriz, atroi bezala, kontua kondola ditu, berreunda hogeita boste zorpa da, azete digan. Jarraia, bera da atroi bakarra. Zorionak guzti hori, beti gani, gure traileran, beti egonda irundarren bat. Baita nazar xerebreren bat urtetan, nola ez, portuar eta kaletar berexiak, eta azken urteotan horiotan apartaren bat ere.
denak ezin aipatu, baina bai, pertsona bat aipatu nahi nuke, gure elkartean ere dudena. Arrobian hasita, gizon zintzua, 26 urte daramana elkartean, haze meritua oso. Bye.